hemen dugu, Omar Diop, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz ongi? Ondo, bai. Bai? Ointxe. Hementxe. Bai. Bueno, Omar, esan dezakegu Senegaldar euskalduna zarela? Bai. Senegaldar euskaldune. Zeni ondala 12 urte etorri nintzen hona, 14 urteaz eta beritxun bizina. Eta ja, dut 12 urte Euskal Herria. 12 urte iritsi zinela, nola gogoratzen dituzu iritsi zinen etorritako egun lehenbiziko momentu haiek? Oso gorra, ze ja Senegal eta hemen da bizimodu diferenti, eta ona ean itxanin, enek izan zertan euskara ipez. Ze ni bezain, pentsaren dean, hemen erderaz etxen dabela bakarrik berba, eta holantxenik, kriston aldaketi, realidade diferenti, dana diferenti, bai. Eta iritsi zinenean, berritxura iritsi zinen noski, zure jaioterriarekin alderatuta, berritxu nolako iruditu zitzaizun? Bai, beste mundu bat, ze han Senegalen dana ondarra da, eta ona ean itxarin ja, hemen, dana hori da, behan gaini, ondartzan bakar ikuste zule ondarra. Eta enkanbioan dana ondarra, kale guztik eta dana ondarra, eta horrek kriston atezinoi eiztan. Eta zer modu jendearekin, nola hartu zintuzten berritxuarrek edo euskal herritarrek orokorrean? Hasieran euskaraz ez da gizunin, normala izaten da, baina euskaraz jakin da gero laguna gehitzen juteza eta errezaua. Baina aurretik kosta etxen da. Ez da gizu berbetan urdunt, jentik ez dakarre zelan egin berbaz zeuaz. Baina eskuntzi ikasitxakun ja gero eta errezaua izaten da. Zu berritxeko ikastolan hasi zinen? Ez, nie berritxun bizina, baina ona ean itxanin, ze 14 urteaz, orduan eta berritxuko ikastolire 12 urte arte. Ados. Eta nila 14 urteaz etorri nintzen, orduan ondorko herri ikastola jo nintzen, Zubizar herri ikastola. Bertan hasi zinen euskaraz ikasten? Bai, bertan ikasi nauen euskeri. DBH bitik, gradoa eskolarra eta arte. Eta zer moduz? Bueno, ondo, irakasle guztikin eta klase guztikin, lagun asko inot bertan, eta ondion bebai, mantzen dute horrek harremanak. Batez neukan bi irakasle bere zixe, ze etorri nitxanin, eneukan besten klaskidekin nivela eneukan. Orduan Zubizarreko irakasle gehitxezten, bi irakasle gemozten euskarako klasik. Holan bestin nivela, holan euskeri errezabak kasteko. Bat da, Txomin Arramaio, DJ-xe, eta besti haintzan harri eta mutrigoarra. Eura bisak emozten euskarako klase partikulara. Refortzoa moduan, ez da? Harina bai kasteko, bebai, bera Zubizarra maitxuna harin bebai, junitxan ondaruko aeka ikastola. Txominek ezaztan etortego, hasiera eneban nahi, baina berak ezaztan etortego eta dana. Matrikula guztik, bera padestan, nixen nean paten, bera Txominek padestan matrikula guztik. Beraz lagun honak aurkitu dituzu bidean. Zuri euskarak zer eman dizu, euskara ikasteak jakiteak zer eman dizu? Gauza asko, hemen entergatzeko, ze nik beti izan dut neure filosofu. Nik uste hot, eskuntzi biderik errezauena integratzeko, eronu. Bai hemen, bai Ameriketan, bai Senegalen eronu. Eta asko laguntzen dago, batez be, erremanak mantintzeko jendiaz eta guri dana. Eta batez be, euskeri, emozta pelikulan baten parte hartzeko. Eta hori, nik segulenan pentsaten hori. Eta euskeri emozta hori. Euskarak bihotzak irekitzen ditu, ateak irekitzen ditu, zuri ondarraoak telesaileko ateak irekizizkizun? Bai, egizera. Ze ni, deitu eizten, eta deitu ezten ninja ni lotan neban. Eneban zinisten, hasieran. Eneban zinisten. Eta ituztenin hause ezazten. Ia nahi duten parte hartu pelikulan bateako, zen hasieran eneban zinisten. Eta gero ondaruko kofradia junitxan bertan kastine eneban. Kastine esan kastin normala, kastin normala zan
pixkat kontati neure iztoizi zelan ikasi goten euskeri, eta amengo bizumeru zelan dun eta zelan ikasi goten euskeri. Osesan, ose kontabine ban eurai. Eta gero kontane banin, urrengo eguni deituzten esaten parte hartuko dela telesaian. Eta behin aktore lanetan aritu zinenean, zer modu sentitu zinen? Aktore bezala? Ondo, hasieran ondo, lehengoko sesioen eban, eta eurak ezazten ondo inotela. Eta nik eurak ezazten guztik etxen eban, eta eurak ezazten, ostia, Omar, zuke super ondo etxezu eta hori dena. Eta nik zuek ezazten zuena etxen dut, eta listo. Eta egitxera, gauza asko ikasi birela, kriston testuk eta batzuk, kriston bi folixoko testu batzuk ikasi bizela. Baina horrez aparte, dana ondo. Eta bebai, ordu asko, ordu gehiago. Niak horretan behin junitxan grabaketa, urten deban etxetik goizeko 10:00-etatik, gauerdiko 3:00 arte ero. Pentsa. Bertan, grabaketa, ordu gehiago. Baina, oroko horin dana ondo, oso ondo basan eban. Gainera arrakasta handia izan zuen, telesailak? Egitxera, Senegalen be bai. Bai, Ebrau ikusten ben. Benetan? Zendik egiten deban, bera kapitulu bota den benin, nik linke bisaltzen deban bertai, Instagramin eta bota den deban, eurak ikusi alizateko. Zure bertako ezagunei edo horrelako zerbait? Bai. Eta bebai, ondala 3 hilabete, Senegala junitxan doporeta. Hortxe, barkatu begira, irudiak Senegalen ondarraoak ikusten. Ze polita, ez da, Omar? Egitxera. Oiek esango zuten, ara, hizkuntzatan ari da Omar izketan, ez da? Bai, oso politxe. Nik azaren eure lehenako eskola, ona torri aurretik, eta irakasle guztik. Hori zure eskola, hango Senegaleko eskola? Ona torri aurretik. Baina, kapitulu osoa jarri zenien? Kapitulu osoa, lau kapitulu. Azpidatzita edo? Ez, neuke esplikaten etzen. Neuke esplikaten etzen, más o menos zelan du eta zehatxik duen, arroio traduktore morun. Eurai esplikaten, eta interesakoen, zuzendaixe jasaztan, bera euskera eskuntzi interesaten gagoela, eta ia, ez da, nono esero euskeri bertan emoti. Bai, Pentsa. Eta nola erreakzionatu zuten bereiek zu pantalla handian ikusi zintuztenean? Flipa hemen, zen nik. Jende deituzten esan, Omar, egixera aktore morun zabizela, eta hori rollo, eta nik, eta zelan sartu zagoa, eta nik, neupe ez tai, betxo izten, eta holantxenik. Eta aurrera begira zure gustatuko litzaizuke beste horrelako lan emate egitea? Noski baietz, nik behin lehenean eta kriston esperientzi politxe izan da, eta guztako aztan aktore mundun jarraitzi. Eta ni presna aldoten aukera guztik aprobetxateko. Eta ni esan duten da. Eta euskeria ere noa zabaltzeko. Basulen, bizina zen leku basul, basulen eta mundu guztin ziren euskeri zabaltzeko. Zer nik eura esplikatzen euskeri, zer dan euskeri eta euskaldunak zelan lortuen euskeri eskoletan emoten, eta hori lehena ezeguan, eta holago gauza, eta amengo bizimuru bebai, esplikatzen zelan lortuen euskaldunak eskoletan euskeri emoten, ze hori lehena ezeguan. Zuk adibidez, zer esango zenioke orain, adibidez, Senegaletik etorriko den gaur egun Euskal Herria etorritako lagun bati edo pertsona bati? Albada euskera ikasteko. Eta gauza askotan laguntzen da bela, eta albara euskera ikasteko. Gehienak nahi izaten da erderi ikasteko, edizera hori bai, baina nik bete ezaetzen. Albara euskera ikasteko. Gatxera, baina, alegin pixkateaz. Aukera izan ezkero behintzat, ez da? Bai.